Cuando la esperanza está en peligro de extinción, un brote de luz en la multitud me devuelve las ganas de gritar ¡victoria! Otsai aldera edo esango nuke batu ginen ezkerralde mailan gazte mugimenduko hainbat kide uste genuelako beharrezkoa zela lanketa bat egitea gazte prekarietatearen kontra eta bueno, horretan egon gara eta orain taldetxo bat dugu sortua izenik gabe oraindik ez dugu oso argi nondik joko dugu baina argi duguna da prekarietatearen inguruko kontzientziazioa zabaldu behar dela eta horretan gaude. Gazte prekarioen egoera ezkerraldean agerikoa dela, prekaritatea ulertuta egonkortasuna bezala gure bizitza proiektua aurrera emateko, prekarioat bai gara etxe bizitza bat eskuratzeko, lan duin bat eskuratzeko, edo gure aisialdia antolatzeko, gure arteko zaintza, azkenean esan dakoa, ez gara gai gure bizitza proiektua aurrera emateko, lan eskasa izan ez gero eta orduak ordu batzuk goizez, ordu batzuk arratsaldez edo lanik lortzeko aukerarik ez, ezin duzu etxe bizitza eskuratu, alokairua oso altua delako eta etxe bizitza bat erostea logura hutsa delako eta ez daukalako zetsurik eta beste arlo hainbatetan ikusten dugu, ez? Azkenean ere ikasketak ordaintzeko, orain etortzen zaigu ere bai 3GB, masterrak luzatzeko helburua. Eta azkenean ikusten dugu nola sistemak behartzen gaituen ezegonkortasun horretan bizitzera kondenatzen gaitu. Prekarietateen lanketarekin aurrera egiteko egin dugun izan da hilabeteko gitaro bat apirilan zehar eta honek amaiera izango du 29 eta 30ean apirilan 29 eta 30ean 29ean manifestazio bat egingo dugu Santurtzitik ateratzen dena eta ACB-en amaituko duena eta gero lo egingo dugu ACB-en. ACB-ko kanpoko aldean akanpaleku moduko bat egingo dugu eta hurrengo egunean egitarau bat dugu prestatua goizeko 10etan izango dugu gazte prekarietatearen egoera ezberdinak azaltzeko gazte prekarioek beraiek azalduko dute haien egoera. Beranduago 12etan sindikatuekin mahai inguru bat izango dugu. Ostean bazkalduko dugu danok elkarrekin eta gero tailertxo bat egingo dugu eskulanekin edo pizkat Agiprop eta prekarietatearen afera zabaltzeko. Eta bertan parte hartzen dugu ezkerraldetik esan bezala gure espazio edo gure asamblada hau, Bilboko hainbat eragile, Uribe Kostako hainbat eragile, orduan manifestazioan behintzat bai dugu alako batasun bat beste eskualdeekin prekarietatearen kontra egiteko. Los quieren convencer, infectan la opinión, que todo fue un sueño de un pueblo soñador. Hay que reactivar toda la ilusión. Avivar las llamas de la rebelión. Nen ostean azkenean hau ere ulertzen dugu inflexio puntu bat dela eta hemendik aurrera jarraitu behar dugula antolatzen eta gazte prekarietatearen kontra egiten eta horretarako gure helburua da, ez dakit, espazio batzuk sortzea horren inguruan eztabaidatzeko eta gure artean antolatzeko, baina argi duguna da gaur egun sistema honetan gazte langileak eta orokorrean langileak oso banatuta gaudela, ja ez direla existitzen fabrika handiak, handiena ACB da eta baitu nola dagoen, eta ulertuta, atomizatuta gaudela lan txiki askotan, gure helburua ere da kontzientziazioa zabaltzea denon garela langile klasea eta langile klasea izango dela aldunduko gaituena egoera hau eraldatzeko.